Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak Arantzibia gure egoitza berri hau inauguratzeko ekitaldira. Gure gonbidapenean ahalegindu gea ahalik eta gardenen eta garbien azaltzen hemen atzean daukagun egoitza hau zergatik eta zertarako eraiki dugu eta zergatik eta zertarako zabalduko dugu gaur. Goazen azaltzea pixka bat zein den egoitza honen historia. Egoitza honetan bildu ditugu edo egoitza honetara ekarri ditugu batetik hor ikusiko duzuen bezala Ricardo Arregi aldizkaritegia edo hemeroteka. Ekarri dugu 18 urtez eskualde osoan, beterri osoan lanean dan Aiurri aldizkaria. Ekarri dugu Erroitz, Manuel Larramendiren enpresa Aiurri aldizkaria egiteaz gain beste hainbat lan egiten dituena, eta hori da guk guretzat arrautzak jartzen ditun olio bakarra, gainontzeko guztiak ez dute arrautzik jartzen, edo oain arte bentsatez. Eta azkenik ekarri deu 111 akademiaren behin-behineko egoitza. Guk Ricardo Arregi aldizkaritegia sortu genuen, bilduma horren inguruan Euskal prentsa idatziaren ikergune bat osatu nahi genuelako. Hori izan zen xede nagusia. Ikergune bat aztertzeko Euskal prentsaren historia laburrean, Euskal prentsaren historiak 100 piko urte ditu, zertzan idatziz Euskaraz egin zana prentsan, ze bilakaera izan duen eta ze bilakaera izan zezakeen etorkizunean ere. Hori guztia aztertzeko gune bat osatu nahi genuen. Eta berriro ere erabaki genduen jauzi berri bat egitea, proiekzio berri bat ematea aldizkaritegia, eta ahalegintzea berriro ere inoiz baino arrazoizkoagoa irutze zaigulako datozen erronka teknologiko berriekin aztertzea, gure prentsa, Euskal prentsaren edukiak aztertzea, erabaki genuen jauzi berri bat eman eta abentura berri batean sartzea. Herria nola da, iparraldeko herria jarrituko adidu batzuk. Oien gaina, Aiurrian foto, entzun, eta horrela, egundakarrikalpendia, eta miliakale. Eta horretarako berriro ere jo genuen Andoaingo udalaren gana, eta horretarako jo genuen Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzara, 2008 urtean. Honekin batera, ezinbestekoa gertatu zaigu ere honea ekartzea Aiurri aldizkariaren redakzioa eta gure baltzu hau Erroitz, gure beste hainbat argitalpen eta gure beste lan batzuk egiten dituen enpresa. Gu, Manuel Larramendi Bazkunetik prest gaude ekimen horietan, egitasmo horietan parte hartzeko. Eta horren lekuko gaur orain jarraian zabalduko deun eta ezagutuko dezuen Ricardo Arregi aldizkaritegia eta gainontzeko zerbitzu guztiak. Mila esker. Eta zaitasun, norabide bakarra duela. Aurrera begiratzea. Jon Eglen esan du, Larramendi kultur bazkunak arazo larriak izan ditu urteetan, ekimen hau era egokian burutzeko. Horregatik, gaur nik espero dut inauguratzen ari garen egoitza honekin proiektu horiek, berak aipatu dituen proiektu horiek guztiak hobeto kudeatzeko aukera izatea. Andoaingo udalak bere txikitasunean ahalegintxoa egin du Arantzibia hau errealitatea izan dadin. Postez naiz, Ricardo Arregi aldizkaritegia Andoainen kokatua izanagatik. Eta herritarrak animatu nahi ditut, hemeroteka lanak eta egiteko bertara azal daitezen. Poste naiz baita ere, eta modu berezian, Aiurri aldizkariagatik, bere lan taldeagatik, bere eguneroko lanerako hobekuntza den denean, Andoaindarrok eskertuko dugulako. Mila esker denoi eta eskerrik asko etorri zareten.